Etxibite lehendakariak Rafael Moneo nabarmendu du Nafarroak azken mendean eman duen kultura arloko persona garrantzitsuenetako baten moduan. Nafarroak auzoak birgaitzeko programa abiatu du 15 milioi euroko inbertsioarekin erdian nes funtsetatik. Nafarroko enplegu zerbitzuak prestakuntzarako eta enplegurako 22 tailer antolatu ditu aurten. 2.800.000 euroko inbertsioarekin zabalik dago Nafarro osoko herrietan egingo den eskaintzan izen emateko epean. Suhiltzaileen zerbitzuak 11.328 esku hartze egin zituen 2022an. Datorren astelehenean zabalduko da Zubiarteko euskera ikastaroetan izen emateko epe berria. Zabalik dago epea Coworkingsek antolatutako haur eta nerabendako jardueretan izen emateko Iruñeko 14 auzoetan. Baztango 14 herrietan hurrengo alkate juradoak izendatu dituzte, Irurita da alkaterik gabe segitzen duen herri bakarra. Larunbatean ospatuko da mendi egunaren 16. edizioa beran.